Duela 15 egun hasi zen antxoaren kanpaina eta gure arrantzaleak txirrikitxarraka ari dira antxoa preziatua harrapatzen. Barkabean ere zerbait izan da eta gu goizean Ondarrura etorri gara deskarga zertan den ikustera. Portua oso animatuta dago behintzat. Zenbat kajakin etorri zate? 300 kaja. Zenbateko antxua? Berrikoa, 38 berroi hor dabil. Momentu mentzate geroak itxia, gaur ez dugu euldirik ganor askoik, da horre ebrika zirri zarra eta arrain nastua da baina. Zenbat etxeakin, dezue? Gu bi. Bi bai, badagoz hor, lagun batzuk, zarik eta puskatura benak eta badagoz hor. Oan ze plan dekazue, berriz martxa edo? Ja, martxa, poliki, berta. Bargaben izan alda antxoik edo? Bueno, aporra, antxoa aporra. Muestra aporra eta, bueno, sos. Zenbat orduta? 6 ordura. Uste zeatela Ondarrun gatzen den bajurako azkeneko, ez da? Bai. Ondarruko azkeneko ia ez da besterik. Ze ikus miran edo? Bai, ametxe, denbora pasa. Bada antxoik izan da gaur gaben edo? Oso gutxi. Gehienak 700 kaja eta honek eta 300 kaja berren baina gutxi. Lehenko azten getxo, ez da? Astean askoz gehiago, bai. Gu jubilau. Arrantzale izan dako edo? Bai, nahiko denporan, bai. Itxasun ibiltzeko asko, 2 urte. Gutxi gora bera. Asko jetxi alda antxuana edo? Bai, asko. Garai batetik ona gauzak aldatutera zaun. Begire, gu ametxe, denpora pasa itxen ba ametxe. Gaur antxoik izan da edo? Antxobi, bai, torriz, txalopak, makina bat, garbe. Ezke, hau Ondarroko portu, arrain freskun, bakurako arrainin, onena da, hau. Zue poltzakin datortza altzate, Patrikan, bazpare? Bazpare, hemen poltzatxu bat hemen. Bai? Berdela ero, zar. Aber horralde kasu. Bai, betxo hemen, bat, hemen da ben, zet. Usadillo zarrak, Aber zer horitzen, ez da? Eta gaina, hemen entretenimentura, txetik urtete zuten, nohun gozaba. Ba, honaxe, txalopak ikusta inbiste txalopata. Plastikozko poltza hartu eta aber itxea zerbait ematen den. Arranditi pasagabe. Arrain edozte, aztero gudu nani. Ara laguna, garrantzontzi ezberdinek bartgabean harrapatutako antxoa hemen erakusgai jartzen dute erosleek arrai bakoitzaren ezaugarria jakin ditzaten pujara, lonjara sartu aurretik. Horreti muestrak, konpradorentzako muestrak izan dabenak, hor jartzen diz. Hortik ikusten dabe, nola, ze balixo ero, ze madale emoten daben, danik aletik gan, gero baloratzen da gero arraini. Ze antxo da gehien baloratzen da, kiloko ze matale dituna? Ze matan dio, hobeto. Hori usten dago fabrikantik. Lehenengo muestrak, lehenengo ikusten dira muestrak, apunta zema grano da garren, zera kalidea garren, eta gero juten gara barrura, eta barruan baina erlojuan presioa alabaja esaten da subasta, eta erositzen dugu dago presioetan, klienti bitxartin diarra etxetzau. Hona izia harrapatutako arrai hau prestatzen, ez da? Hori da, edurra ipintzen aldan harinen, arraina bezai galdu itxetata. Osor da, freskorako edo konservako? Freskorako dana. 2,80, 2,70, hortxe bueltan dabile antxoa, gehiena. Hau nahi joa, zehazki? Badakigu nahi joan antxau? Bueno, hau joan leike Bilbo, Madrid, Zurrea, Andaluzira, ero noa. Antxoa sartu da? Bai. Asko gutxi? Gaur gutxi. Arzo gehiago. Ze presio egiten nahi da? Ez dakit. Zu arrantzalea zea? Bai. Baina oraindik lanea bilatzen. Hori kabina hor saltzen da barraine, horre saltzen da barraine eta pintzen dagoan goiko tableroan, ipintzen zema kaja dizen, ze txalopatea ekarrileke 300 kaja beste batek 1000, beste batek 100, eta gero zema granoko dan. Gero hazen da subasta beruzke. Osa, jaten da eta gero erosleak aldea tengako nien beran printxoa, sakatzetza botoi batzutak garre horre, eta gero haren zenbakiak urteten dagoan. Orduan, adibidez, 500 kaja saltzen badaz, nik eskatu neke 500, eskatu neke 100, eskatu neke ondabarra, nuna joten kantia. Gero, inorez badatzetik ozta bezegi itxen dago. Beti, beruzko hori. Ze presioetan dabil gaur? Gaur dabil 3 euro bitxe berrotamar, 3 euro goizean karestian jau. Munduan izango dira bai, basilika eta katedral dotoreazkoak, baina hau bezalako templo oso gutxi. Arrantzaleen gau osoko lanak hemen txartzen du balioa, merkatuaren kapritxoen arabera. Eta erosleak serio demonio daude, beraien sosak jokoan daudelako. Sara gaur hemen agurtzeko ez dago bat ere txantxa girorik. Ondarruko kofradiatik Ibon Gaztañazpi, Euskal Herria zuzenean.